Huts bakun horretan, biak elkar ezagutzen dira. Bakoitzak 10.000 gauza biltzen ditu. Ez bereizketarik egin zotilaren eta gordinaren artean. Nola jaronen edoaren alde? Ez zen uda, ez zen larrazkena, negua zitekeen oraino. Bilkura hasi aitzin, ostatu soko hartara gonbidatu ninduzun kafe baten edatera. Ez nuen gogorik, baina hala ere, hotzak gatibatzen zuen ostatuan zure hartzetarik sartu nintzen. Kafeak noski zainak inarrotzi zizkidan. Oilo larrua denetan edatuz, zure mintzamoldeak alaber. Hitz egiten zenuen, batxarretik landa kafe zanturik lorik aurkituren ez nuela kalkulatu bitartean, agunez emokatukikara Espainetara ekartzen nuenean. Deus ezen lotza, barra-barra ari zinen, estrategia handik, estrategia hemendik, estrategia alde guztietarik, koilaren soinu zehargiak mugatzen zigun eremu ertzian. Bitxiki behatzen zintudan. Euskarazko ele arraroa irratian, automatean irri lakoniko batez lehertzeko gutizia sortzen zitzaidala aldi oro zoroitzen nintzen, estrategia berriaren azalpenak ematen zenizkidan arau. Hala baina, politikarien edo kultura arduradunen ahoetarik izurtzen zen hitz horrek, kolonialismoaren samin gustua zeukan enetako, hainbatetan gaitzetsi lehenagoko jasankeriaren beste apaindura bat zen, hotz. Gerlarik bizienaren muinean ginen eta anitzetan estrategia baten oskan jartzeko ekina. Gerlaren ondorioei egokitzea baino zela onartzekoa genuen, umilki. Adibideak ez zirena ugariak,